Ate batzuk ixten badira ere, badira bide berriak irekitzen dituzten atariak. Hain zuzen ere, Ateak Zabaldu proiektuaren helburua da espetxean edo erdiaskatasun egoeran dauden eta osasun mentaleko arazoak dituzten pertsonei babesa ematea. Banakako laguntza psikologikoa, irteera terapeutikoak, aktibazio tailerrak, psikoheziketarako taldeak, familiekin esku hartzea eta gizarte eta osasun arloetako baliabideekin koordinazioa lantzen ditugu. Aisialdi, kirol eta prestakuntza dinamikak egiten ditugu genero ikuspegia txertatuz, Arabako, Gipuzkoako eta Bizkaiko espetxeetan. Izan ere, itxita dagoen ate baten atzean, aukera berri bat egon daiteke. Norbaitek lehen ate hori aurkitzen laguntzerakoan, hasten da errekuperazioa. Ateak Zabaldu, inklusio eta errekuperazio prozesuak lagunduz.